Arratzaldeon lagunok, txorien sasoi honean saioaren ordua da. Eta oin begiratzen egonei jaione eta ez da ikasmatu duan errezetakin, Konbidatua egin izokina hobetu etzan izango. Baina guandik aztekok daude, hortxe negu biden aztekoak ziren, hortxe ongoi, ez dakin oraino iritsiko ziren, bidasoan gora. Barrantzatu da. 2021 bat gaina izokin pina bat jaten bukatu gendun, ez? Oi ba. Gozarion batek gendu batu azte, ez? Bueno, esan bezala txorien ezaioa hemen daukazue, eta gaur ingo duen errezeta, gonbidatuarekin adostutakoa da, eta nik uste dut mundu guztuari gustatzen zaio zerbait da. Kruasana, kafea eta laranja zukua. Zeinik ez du eskatu hori, Beste iruko bat. Nolan, tabernatea eta gaixi egunon, da kruasan bat, kafesne bat eta laranja zukua, zez. Baina hori, egoten da pak, hori eskatuta merkeagoa, ez? Banaka eskatu eskero garestia bat, ero ez egoten olako aukerak. Baina zaizinen gaupasero papera iten aizinen? Ez, gaupasa, ez, joda, edo zein, hau gaupasa inda, hombre, gaupasa inda ondo sartzen dau. Baina nik gaupasa inda patata tortilla nahi hau. Edo, ajuarrieroa, nik ajuarrieroa. Baizera, ajuarrieroa. Bueno, kruasan bat, kafesnean bustita jatea, laranja zuku batekin, erreza izango zen, hori izango zen gaurko. Nik uste dut, errezena eta goxua seguru baiez. Baina noski, guri pixkat dana komplikatzea gustatzen zaigunez, ingo duguna da torrada berezi bat. Ingo dugu, hemen dauzkago kruasan zar batzuk, egun batzuk erosin itxula, jakin da gaurrin barnoan, etxien egon die, kostatu zaitu umek ez jatea, baina ja lortu, etorri etxorienera, eta hori ingo dituguna, busti ingo ditu. Zertan busti ingo ditu? Kafe bat ingo du, kafe potente bat, ez gure zuzendari jaunai gustatzen infusio batez. Kafe, goraino betetako kafetxo bat, gero esne kondentzatu botako dugu, arrautza pare bat, eta hor jarriko ditugu gure kruasana bustitzen. Hor, egongo die 2 ordu txupatzen likido hori, eta gero ingo dituguna, gurina sartai batean jarri, eta handik pasatu, eta ingo ditugu, azukre pixkatekin karamelatu ingo ditugu. Lagungarri moduan, esnea. Kafea, esnea. Esnea ingo du, esnea par bat. Legunean lagun batek esaten zian, esnea parra, legunean beste aparra gora parra dela, eta sifoiak initen duzue. Gaur ingo dugu, ez da berdin geratzen, baina ingo du apar bat, sifoi gabe. Adaskarekin arrotuta, eta hortako daukagu hemen esne osoa freskoa, freskoa saltzen dutena, oskailukoa, esne gaina berreun esnea, eta ingo dituguna azukerre pixka botako dugu, gozo puntu bat emateko, eta ero bi gelatina xafra. Hauek, biguntuko ditu, nahaztuko ditu beste 3 osagai hauek, berotu eta gelatina bertan urtu. Oskailura eraman eta gero adaskarekin ikusiko zue nola arrotu alden. Ez da apar bat bezala geratuko, baina haizea sartuko zaio eta nik uste dut hoe bikain bat ingo digula gure krosantoni. Eta gero laranja zuku hain beharrean, zuek, inoiz, gozotegi batera junt, ez dituz ikusi makiltxoiek laranja salakin, eindakoak etero txokolateak inbilduta. Boi egin goitu. Hartu, laranja bat hartu dugu, azal sendokoa, azala atarako diogu, 3 irekin aldein mango izkiogu urrotzetan, gero almibar batean ordu erdi izango dugu egitean, plo, atera, eta gero txokolate bainu bat ingo dugu, han sartu, eta dera, sartu eta atera, eta listo. Eta orduan, gero platenean, asmoa da hori, esnea parraspian, kruasana, eta gero inguruan txokolate laranja makiltxo. Ondo, gustatuko zaio, ez? Izokina be ondo da, zuri bai. Eta konbidatu ez dugu esan nordan. Iñaki Sanz azkue dator gaur, eta, bera arantzadiko kidea, zer kontatu? Bai. Pila bat. Nik uste berarik jundu hor basuan barna sartuko, ginean da, ez ginean aspertuko. Txuriene polit bat atarako gendura. Zegi esan, tipo entziklopedia da bat da, eta, zer kontatu badauka, eta guk zer egin bai, orduan, hoxe, kafea garai batean itxezan moduan. Kafealeak ekarri jo. Ona. Aginaldokoak, baione. Aginaldoan zuri kafea zizuten bialdu, aletan? Ni gaztapuske. Ni kafe ale batzu. Hauek eotuko ditugu, eta, kafe bat ingo du, baina esan dako, ondo potentea. Gero, arrautza pare bat hemen irabiatu, esne kondentzatuarekin, kafesnea, eta kruasana bustitzen. Beraz, ni buia pixatoain eta zu buia gehiago aldamenetik. Hola, hau zarata tapatzeko. Gau pasaz eta laxe eskatzen zen buiak akroasana. Kroasan bat!
Bueno, a ber, gure garaietan hori tipikoa izaten zen, gau pasati bueltan, etxera kroasan batzuk eramatea, eta hori zen, etxekoak lausengatzeko, ez gurasoak lausengatzeko modurik egokina. Ezin dira, guk ezin dira ginen. Eta egunkaria. Gurean egunkaria baita. Nirean egunkaria zen beti. Kroasanan euban ez zegoen aukera, gure... Eta guk egunkaria eraman ezkero, ja horrekin nahikoa zen. Guk kroasana. Gaina, normalian egunkaria uste zuten, Pijon Santa, gure taberna. Pijonen aurrekaldian, goizianan, berandu irekitzu zuten, da orduan hartu, eta gero 11-12 jeikitze ziren pajan zauga zinen, da, egunkari bat hartu izuta, ordaindu, listo. Rituala hori izan, ez bukaeratako. Eta bestela, hoixen, honako opilau edo gozaltzekoa. Ezakizuen etxe nola deitzen diozuen, Euskal Herrin bada olako ohiture bat edo batzen behintzat kroasanari kurasana esatekoa. Etxe askotakoa da hori. Egi esan deitura bat baino gehiago ditu eta tokin arabera zer esanik ez adibidez, besteak beste medialuna deitzen zaio, kuernitos ere bai, kangrejitos, katxitos, baina bueno, gauze da kroasan hitza bera, kroasanak esan nahi duna dela. Kroasanan usaia, eta usai hau, kroasan egin berrian, eta hau nik uste daude munduan dauden usai honenetako. Hoxe bai, ez? Berpizteko horratik hartzei gozaritan, gehien bat, ez? Sí, katxito. Ez, katxito ez, kroasan. Kroasan hitzek esan nahi duna da hilgora, goraldia gehien bat. Bai, goraka doana horregatik da hilgora. Eta, bueno, hemen aipatu behar, honen ospea behintzat gozaltzeko edo gauze edo hornigai hori izateko Frantzian errotu zela, lehenengo eta behin, eta guantxen gure 2022 urte hontan edo hamarkada hontan, beteko ditu 100 urte, gutxi gora bera, bai. Baina kasu honetan esan behar hori dela olako ostorez osatutako opilori zeren eta gu lehenengo eta behin ogi bezala sortu zen. Eta niri historia piloa gustatu zait zergatik tarten otomandarra daudelako. Besta. Gure jaion eta otomandarrak eta jaione. Neri antolatu bidaia bat Istanbulera eta munduko zoriontxuna izango naiz kroasanakin eta kroasanai gabe. Ia jartzeaz? Ez. Baina, bueno, honan kroasanan lehenengo histori hori behintzat. Aipatu behar, bukaeratik hasiko naiz, iseka gisa sortu zela. Tomaia. Bai. Sakondu gehiago mesedez? Sakondukoet. A ber, otomandarrak badakizu azken finen imperio bat zela, konkistatzaiek ziela nagusiki eta Europan lehenengo konkistatu zuen hiria izan zela Konstantinopla. Bigarren beraientzako olako hiriri garrantzitsuena konkistatzaioan ziena izan zen Viena. Eta hor zebiltzan, ez? Viena konkistatu nahian zebiltzan, inguruko beste herrialde batzuk ere konkistatu zituen, baino ezintasun horren aurrean, estrategia bat bideratu behar izan zuen. Zein zen estrategia hori? Lurrazpitik zulo bat itea. Hau da, harresiak saiesteko lurrazpitik zulo bat itea. Eta bakarrik gauetan zulatzen zuen. Ordu nola zebiltzala gauetan nork itxendo lana, eta nork itxentzu lana, okinak. Satorrak esan. Satorrak gero. Okinak, eta kasu honetan, okinako hartu zien hor, soinu batzuk baziela edo, eta harrapatu zituen, esan dezakegu hartu zien otomandarrak ze iten naizien, eta horrela alarma jo zuen, herriko defendatzaiek oharkaben harrapatu zituen otomandarrak, eta bueltan atzera bidali zituen. Hau honela, ordun garai hartako Leopoldo lehena enperadoreak, Bienako okin guzik saritu eta omendu zituen, eta ordainetan okinek 2 ogi sortu zituen. Tarten hau, honen izena Hortzen. Eta ze forman zioten ilargi edo hilgora horrena zer otomandarren banderakoa da. Piskat, hori ez, garaitu zaituztegu eta hemen daukegu zuen banderako hilgora hori, eta horti dator. Hori ja. Nahi gustatu zitzaien pile. Bai. Piskat historian hola galditu da. Beraz, kroasan bat jaten duzen bakoitzan, gogoratu piskat bandera hortan edo oinarrituta da hola. Eta hori, piskate otomandarrak atzeratzen bialdu ziela Europatik. Otomandarra, bitu, alesari da inzulo bat iken horrazpitik, ona esne kondentzatura iristeko. Bakizu zein. Alarma jo. Bueno, esne kondentzatua lehen ez dut esan, eta egia esan errezetan, neukan jarrita, eta gero goratu nahi hemen kafe patxarra daukagula atzea hortan. Eta, bueno, patxar punta bat, irekin gabez ezer, ondo etortze zaio honi,
Jak. Honek beti altzatzen du zaporia, eta... Bale, ba, listo egin da, eta gero kafea egin da honean bertara botako diot, eta izango da gure croissantak bustitzeko erabiliko dugun, kasu honetan, parejoa, jugo jo. Mejunjea. Mejunjea, elixirra. Hau elixirra ez da. Ez, elixirra da hor, kafe likore hori. Bueno, ba orduan, honek hemen, eta guk hau croissantak inin behar dugu, baina croissana erabili beharrean, ogi lehorra, ero nahi duguna, edo zein, nahi baitugu briotxak inin alda, eta azkenean da kafe puntu bat ematea. Erregetako piltzarro, Zanain nuke, zarra galditxu bada. Edo zer. Eta hauekin croissanakin oso goxua geratzen da baita, uste dut, txorieneko bigarren urtean egin gendun budin bat. Croissana, budina oso goxua geratzen da, eta hau hartu, egin budilanen asketa, antzekoa dala azkenean, arrautzak esnea, azukrea, eta gero croissantak eta olako molde batean berarekin sartu, ondo uzita, labera, eta zoragarri geratzen da. Batzuk ogiakin egiten dute moduan, croissanakin sagarrako salteatuta bebai hor beste geruzatxo bat, eta... Beti aukerak egiten. Kafia, listo? Croissanako salduta, ez dakit, croissanen munduko enbaixadore edo bihurtu zaitzakete, ez? Ozer, ez? Gustatzen zaizkit, baina ez. Oin hasi dira, croissant oso osoa egite dituzte hor, panarran horre. Okindegian, eta hemen ondarribikoa jaion egoratzen zara. Amama, margarita, potente. Ekarri zuen, da erakutsi zion croissant bat nola izan behar da, da holan, eman aspirantzat, zeioan altzatzez. Usai bat, listo. Emozionatu zaitezke, gaina jakinda, urtarriari egun dezenteian dizkiogula, eta gutxiago gelditzen dela croissantaren mundu mailako egunerako. Noiz izango den urtarriaren 30ean. Zer aldarrikatzen duen egun garrantzitsu honek, lehenengo eta behin croissantaren ospea hori hortik helduta edo eguneko edozin ordutan jateko gauza bat dela. Egie esan barru betea edo zerena onartzen du, hau da gazie urdaiazpikoa gazta edo zerekin bete, eta ona dau ez bakarrik gozotik jotzeko. Urdaiazpikoak indakastarekin hori ni bikaina ditzen zen. Bai, ala da, horreatik. Baina, zer den bikainena, inberri edena, hau da, croissant egin berri bat. Baina, egunen zehar esan, agian ez daukegu olako aukerarik esan dezakegu, inberri horiateko kurruskaria zigorrek esan duna, hola eskukin bultzatuta gorak akordi bate bezala egiten duna, eta orduan, etxera eraman baldin badituzue pare bat, 3 edo 4, hemen gomendio batzuk nola gorde etxean. Bai? Maten dit denbora, zautzeko? Nik zerrez, berotuko dut esnea, eta esne gaina, azukrearekin, hidratatzen jarriko ditut, bi gelatina xaflauek, urrotzetan, bakizu beti, urrotzetan lehenengo 5 minutu hidratatu, eta gero, disolbatu behar ditugun likidoa, beroa behar dugu. Orduan hemen berotuko ditugu, eta hau desegin, eta hau izango da, gero, oskaiura jongo da, gure esne aparra. Erreza. Earki. Beida, nola mantendu ahalik eta hobekien croissant bat etxean. Beti paperezko poltsa batean gorde, hau da, taperrean edo gordeko bagenu, edo lako ontzi itxi batean, beti ere zimeltzera jotzen du. Ez da bakarri lehortu, edo zimela hola galditzen da nahiko itxusieta. Bada croissant gile ospetsu bat, eta honek gomendatzen du izoztea. Baina izozteko ere jarraibide egoki bat jarraitu behar dela, bai? Orduan, nola izoztu croissant inberri bat, hau da, zuk erosi gozotegi batean, edo lako okin bati inberri erosi, etxera eraman, eta izozgaiun sartu behar da, ezertan sartu gabe. Suelto esaten dena, bai? Piskat apartatu, piskat tokiein, izozgaiun barrun, eta sartu ezer. Oida, 1, 2, 3, ahalik eta azkarren izozteko, eta ezeren kontakturi gabe edo, ahalik eta gutxien. Pare bat ordun ondoren, izoztuta daudenen atera, eta ordun bildu zehor zertan, gorde zehor zertan. Gero, jateko momentu nola desizoztu, hau ere oso garrantzitsu da. Labea 200 gradutan jartzea gomendatzen dugu, goitik eta beti berotuta, atera, croissant eta zuzenen labera. 3 minutuko labealdi bat eman, egosketa bat eman, atera eta 10 minutu utzi epeltzen. Eta ordun da, zigorrek esan duna, olain, eta gora bueltatzen dena. Ze ona. Ni badakizu, croissantekin esperientzi txar bat izan hori. Kontatu daiteke? Bai, 9 kilo hartu nitu. Bakeira bereten egon nintzen lanean hotel batean, da nik ematen nituen gozariak, eta afaria bakarrik.
eta gosaria gaina ibiltzen gendun, izostuak ekartzen zituzten kruasanak, erdi eginak, inbarzien, hauek ateratu, fermentatzen utzi, eta horrengo egunean, guk hauetan, baina zien gozotegi on bat eta, ez zien hauek saltzen dituzte beste merkeoitako. Eta guk gauian lotara jo baino atatzen gintu sukaldean, ja iten ziren altzatu, eta horrengo goizian nik hartu, eta egin diten dituz. Ba hartu, ez da, egunero 2 kroasan gozaltzeko. Egin berria. Hoi ez esperientzi txarra, hoi da? Hombre, esperientzi txarra. Ostra, ni hau nintzen, superkirolari moduan, da bueltatu nintzen harri jasotzaile moduan. Barkatu, bueltatu zinen super croissant jale sutsu baten moduan. Hola, forma, eskuak, pixkanak altzatzen, hasi zitzaizkian dola jartzen, hasi zinen, pixkanak. Txortzen, serratua dena landuta. Bueno, a ber, hemen. Pasaten, oso nazu dut. Bitu, gogoratu ditonek, zuk esan dezu nostalaritzako hori ez, gauetan atera izoztutakoan eire tokatu izan zait, eta beti duda berdin izaten duen. Zein aldetara jartzen da croissanta, ez? Hor bado alde batetik edo olako iste bat, bai, ni beti duda izaten nuen, eta napolitanakin ere bai. Baina nabaritzen da, ez? Hori gain aurrean da. Beti zen, nora da. Eta napolitanakin berdin, norantz da, ze hor alde egokin jarri bardie. Bai. Ni beti... Hoi izaten duen. Zien, napolitana, txokolatezkoak, kremaskoak, kroasanak, eta ero karrakelak. Zer dau? Barkatu, Hori kroasan bat. Tau? Fokolatezkoa. Karrakelak, nik ez dut ezautu. Pintxo bonito. Isilune bat guregatik. Eta hau? Ez dakit. Bocadillo de bonito. Eta hau? Un hartaburu entre comillas. Baukau gaia, eso, holan jarraiko du luzaro, nola, Bueno, nik urrengo izketa gaia aurkeztuko dizuet, baldin eta zigorrek beste jarrai biderik edo ez baldin badaukemen aurkezteko. Ez, bello. Gelatina da honeko, usten duzu, nola hidratatu zaigun, orduan, beroan, honek ez du berri irakin behar, Hau ez da agarra moduan, agarra bai kozinatu behar dugula. Hau bakarrik horrela desegin, eta ateako dugu katillo bat, eta gero katillo hontan harratuko dut, orduan hemen hone bai, ondo oztu behar du. Eta bien bitartean, gero larain jasalak jongonaiz, larain jasalak ateatzen jongonaiz, eta badizu normalean hemen limoiakin dain izan dugunean beti esaten dugu, zuria, tal zuria ez diogulak enduko. Larainakin mikaz puntu bat gustokoa da. Ondo egoten da, eta marmela saltzen dituztenak danak izaten dira, ez? Laraina mikatza, ez? Pixkat. Orduan utziko diot. Hemen zuria beldur gabe hartu, eta ina, laraina batzuin abaritzen zaila salgo gorra o lodiago dukatela. Oitako bat hartu. Sala nahi dut, trinkoa. Hori da, hortzetan itxatxiko dena gero. Vale. Zoriontasuna. Beira, laranja aipatuta eta gosarik aipatu ditu nontan, nola ez aipatu laranja edo olako esan dezakegu gosari idealetan irudikatzen deula. Edo hori saldu digutela azken finen iragarkik nik uste, edo gaur egungo gizartek ere bai. Baina benetan hona da goizetan beti gosaltzea zuku, laranja zuku batekin, edo egunen zehar ez dakizen bat aldiz hartzea adibidez, zure ustetan? Hombre, lehenko eta behin garaian. Ez? Azkenean guk, hemen, aipatu izan du, Ego Afrikan egon ginenean, Txiloe bidai batean, udan hemen jaten diren laranjak, 3 aste lehenago, Ego Afrikatik ateratzen da, 3 aste. Hau da, 3 aste egiten dituzte itxasontzean, gehi, hemen kalkulatzen dute beste hilabete batero, beharko dute, fruta dentan edo den alakoan, ez? Orduan, pentsa noiz jasotzen dituzten laranja horiek. Oin, laranjako bukatzen, gurean oindik amanean badaude laranjak, frutu ondoan. Baina, laranja bakizue, urrian azaroan horazten direla. Baina gero, oiura dugu urte guztian jateko. Guria urten paso indigu, ez ezkigu. Ez ezkizu atara? Berde, ez die, paso indigu, ez dakit, baina, bueno. Beida, bai. Azetan nahi zinela. Zakit, txarra, egia esan... Zukuak ez dakit zer da, hori badaude batzu. Mitoa baino gehiago daukeguna gaur egun eskura da, gain informazioa eta desinformazioa. Pixka talde hortatik. Orduan zer den egi berdaderoa euneko eunen,
auskalo. Baina, bueno, guk hemen lupa azpinarriko deu laranja zukua, eta kasu hontan edabidetan edo, bueno, sare sozialetan eta beste hainbat tokitan zer aipatzen den esango dugu. Alde batetik adibidez, aipatzen da laranja zukua asko hartuz gero gizendu iten dula. Laranja zuku naturala baldin bada, ez du zertan, ez? Fruta jaten nahi zara. Baina gero hortiken ere etzeai jaten. Hor ere bai eta beste olako irizpide bat non esaten den zukua dena azukrea dela, zuk nahi baldin badezu laranja horren onura hori Asuntza eta janen da, ez? oskatu. Zukua beti dela azukrea eta lehenagoti pasatzen dela, bueno, hori, ez, azken finen hori da. Egia da. Ez dakit, zenbaterainoko den euneko eunen egie eta zenbaterainoko den euneko eunen gezurre. Orduan tarte bat horre ongo da. Baina, bueno, guazen egoan jartzea lupa azpin kasu hontan olako laranja zuku industrialak. Orduan. Oie bai. Hauek azukrea gehituta izaten dute berez, azukrea gehituta baldin badaukie ezin do jarri etiketan laranja zuku naturala. Orduan, izan konzentratutik abiatuta edo ez, berez, legalki ez du azukrerik izaten edo etzaio erantzi behar, bai? Ze batzutan ere, errezeloz behidatzen zaie zuku konzentratu hauei, edo hortiken abiatuta indien zuku hauei. Orduan, hori aipatzeko azukre gehituta ez duela izaten, eta gehiago, urte beteko bermea omen dauki vitamina aldetik. Mantendu itxen omen ditu. Orduan behar da, hor bai bada hola. Hor bai da hola pestea, ez zukua teatzen da, vitamina... Txu. Lurrundu iten direla. Ez, hori gezurra. Ez dakit, nik ez dakit neurgailu bat esateko, bida, aizue. Bueno, behitzat ontziratutako industrialak mantentzen omen ditu. Auskalo, bereak ditun edo ez baitakigu, orduan, bueno, hemen hori da aipatzen dena, mantentzen ditula urte, ez behitzat, industrialak. Eta gero beste gauz bat edo azken bolada hontan zabaldu dena ere bada hortzetako esmaltea izorratzen dula eta honen ondorioz kariak eragiten ditula. Euneke eunen hau egiaztatuta da hon, ez, baino bai honi behi da edo gomendio batzu luzatzen diela adibidez, hau osasuna mantentzea eta kontuz laranja zuku bat edo zuku bat hartzen baldin badu ordu erdira hortza garbitzea bitu. Azukrean gazelako, azkenean hori da, baina edozein frutan da hori da, baina da gehien bat azukrea datoztelako, eta komenigarri dela, hor, zeitun hortza garritzen. Bai. Eta gero bai, hau beti esan izan dela eta aipatu izan dela, C vitaminan oso aberatsa dela, baino esan dakoa, C vitamina horren bila baldin bagoaz, hobe, oskatuta jatea, eta burdina ere finkatzen laguntzen du C vitaminak. Orduan aholkatzen da, ez? Karentziren bat, edo gabezi bat baldin badau burdinekin adibidez, dilista batzuk aragi badian, eta postretako jan. Niri, goratzen ez, suplementazio bat hartu behar esaten nuen, burnikin oso bajo ibiltzen itzelako, eta gomendatzen zidaten laranja zuku batekin, ero zitrikoen zuku batekin lagunduta erateko. Posten naiz hori aipatu izan azeren, eta holako suplementazioetan edo gehigarritan ere bai gomendatzen dena da urdaia hutse da honen hartzea, laranja zukua. Urdaia hutsa, suplementazioa eta laranja zukua, ongi finkatzeko. Boixe! Bueno, guk, emetxe, hauek ondo bustitzen, azalduk izuet hemen pausuak, kroasanak hor kafesnetan bustitzen, ez neaparra, hau ostuin behar dela, eta ero laranjakin, bakizue, laranja, limoia salak eta hauek, hiru irakinaldi hau da, pipertxorizeru egiten zeien prozedura berdina. Urrotzakin jarri dugu, irakiten hasiko da, kenduko diogu, berriro urrotzakin jarriko dugu, irakiten hasiko da, kendengo diogu, eta horrela 3 aldiz. Eta gero hemen daukat, almibar bat egiteko osagaiak. Almibarra dugu, azkenean da, neurri berdina urana eta azukreana. 200 azukre, 200 ura. Nahi izan ezkero, honi ere, patxarren bat ero gehitu aldiogu. Ero, nik egin izan dut errezeta hontan bebai, erdia, laranja zukua, hau erabiltzearren. Eta hor laranja zaporea ematen dio baita, eta beste erdia ura. Eta horre egosiko ditugu ordu erdiz gure laranja azal hauek. Gera atarako itxugolako sukaldeko papeletara, eta ero izangoa txokolate bainu on bat egitea. Beda, nik bako hemen kontu txiki bat kontatzeko zuei, eta gaina iruditzen zait gauden garaietan eta kontatzeko oso interesgarri dela. Eta da, zer dauke vitamina gehien gure mundu hontan? Vitaminak orokorrean, ero C vitamina, ero zein? Orokorrean. Zeinak? Besarkada batek.
Bai? Ez, vitaminak ez, oxitozina. Baina antzeko. Eragin ere, berdintxo. Egi esan, bai, edozin laranja, zuku eta bestelako olako suplementazio bazter dadila besarkada on baten aurrean. Zergatik hori? Bai, galtzen nahi gara. Oxitozina askatzen da, eta azken garai hauetan izpide nagusi da kasu hontan bai endorfina eta bai oxitozina eta bai eta zergatik falta dulako, zergatik estres baten bizi gehalako. Kortisola erabat hor daukegula. Kortisol. Eta hau mugatu edo jaitsi edo pixkat baretzen duna da oxitozina. Osa, besarkada. Bueno, tarten, adibidez, bai hau dau oso demostratuta esaten dena edo oso ongi ikertuta da ona da emakumeak erditzean edo oxitozina askatzen dula eta baita edoskitzen edo bularra emateko garaien ere. Eta hor bada azken hilabete hontan edo oso birala den bideo bat, non Marian Rojas Estapek psikiatrak bere olako bizipen edo anekdota bat kontatzen duen, ez? Eta berak, kontatzen du 3. umea aukizunen, etxean zehola umeakin baino deitu ziotela olako itzaldi batetara edo joateko. Bera, apain jantzi zela, baino zula kotxe txatxar bat. Berak aparkatutazun kotxea olako parkin baten, eta bazi joala kotxera itzalditik, azaldu zitzaion lapur bat, eta giltzak eman ez dakiz, bere anekdota da. Eta, berak, honen jakitun, psikiatra eta mediku izanik, jakitun esan zula, ai, kotxea ez da nerea ondoan daun Ferrari, baizik eta txatxarra hau da, eta sartu zela kotxen, abiatu zela, eta berak nabaritzen zula, ai kortisola nola daun. Ai kortisola bapaten batakikardiak arnasa ezin hartu dena sentitzen zula, hola, etxera joan, eta lehenengo gauze intzula, ume hartu eta bularren jarri. Eta horrekin, ja... Eta hori senarra etorri zitzaiola, eta besterik gabe hasi zitzaiola esplikatzen zegertatu zitzaion, eta santzun. Olako kortisol txute batek 6 ordu behar ditu jeisteko, zer pasa hemen, eta ordun antzeman ziola oxitozina, ni bularra ematen nahi naiz oxitozina. Ordun, azken urtetan hori ikertzen haitu da oxitozina, eta zer ebaztu dun, besarkada batek, 8 segunduko besarkada batek oxitozina askatzen dula, eta behar berrezkoa daukegula. Kita! Hauela, leche. Betxo, ez da oxitozina daula irakiten da. Gero bakizu zen pasatzen den zigor, gaina berak kontatzen du, Mariane kontatzen du, ez? Gaur egun gaina besarkadak aztu zezkiko nontan, norbait besarkatuta, 3 segundutik, askatu nahi eta esaten dula Marianek, 5 segundu editu zezkizu. Geldi, heldu, 3 segundu zer da? Heldu, segundu batzuk, ebatu, istutu, sentitu, usaitu bestea. Hori da. Badakizu, bideoa bilatu eta bestela bere liburu gomendagarri bada enkuentratu persona vitamina. Erderaz daude, baina, ulertzen dugu, ez? Bai, ulertzen. Bale, nik honi, bigarren ur aldaketa, 3. eta hurrengoen almibarrean sartuta ingo du. Orduan, almibarra iteko, ura eta azukrean hasi. Hemen almibar normala, honi ezaio eman behar, ez inungo puntorik, ez dakize temperatura, ez ezer, irakin eta desegiten zaigunean gure azukrea, listo izango du. Eta gero bai, laren jasalauek hemen ordu erdiz, emeki egiten. Bale. Badakizo zer den beste hola analgesiko potentea muxue. Eta gaina hemen, mirarik edo hemen aipatu digu muxuk edo, muxukatze hortan bikoteak badula hola garunen konexio bat edo. Baina badakizu zer den konexioa berez da izokinak duna lur eremuko magnetismoarekin, holako zeuze, da. Eremu magnetikoarekin, baina nik hortaz ez dakit, hobe izango da deitzea gure gonbidaturi, ez? Izokina, bai, ze konexio dauken hor. Bai, ze pesarkaik ez bai esma, musurik gutxio, ez? Bueno! Vale, Iñaki. Kurrikuluma zuzen eta egoki aipatzeko irakurringoet. Bai, Iñaki Sanz Azkue, Arantzadi Zientzia Elkarteko herpetologia saieko kidea eta ingurumen hezkuntzako proiektuen koordinatzailea da. Berbera hemen daukegu gure ondoan, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Taldeon, ni duda da. Bota. Herpetologia zer da? Herpetologia askok, behin detu ziguten esanez, herpesak konpontzen ditu. Nik asko izaten ditute, baina ez zuekolako ez. Ez, olakoik ez. Galdetu ziguten kongresu bat zegoela Donostin herpesana eta berguk antolatzen genuen, eta herpetologia anfibioak eta narrastiak ikertzen ditun zientzia. Alex, aizaizu hor pista bat ematen.
Baina arpesakin zekusi. Zer ikusik ez. Bueno, jaionek galdera pila dauzka. Nik aurrena errezeta nola doan azalduko dizuet. Oso, no? Croissanta ja hemen izan ditu, Iñaki etorri bitartean da, bakizu, telebistako magiari esker, hain ja zurgatu dute kafesnia, gero hemen daukagu gure esnea parra, ja gogortu zaigu, hau ez da erortzen, gero, arrotzen lan hori besteat izango da, eta hemen gure laranja konfitatua, laranja hau, izan du ordu erdi almimarrean konfitatzen, eta gero eta dugu labeko paper gainean. Oin hemen txokolate baino bat ingo dut, eta ingo ditu da, gero txokolatetik pasa, eta berriz onatea, eta ostutzen. Eta, hongo naiz gero, gure gurin pixka botako dut hemen, eta gure croissantak egin. Ez da, hau bosaltzeko izango zen gehiago, baina... Arki sartuko, ez preocupatuko. Izokina baina hobe, igual. Momentu honetan igual txe bai. Bai. Hala, Jaione, zure txanda. Nire txanda. Bueno, hemen askok ikusiko zenuketen bezala, bai, oain aste batzuk edo izokina besterik ez deu prestatu, hau da, ia egunero izokina izan deu gure ondoan, eta honekin lotuta, hainbat eta hainbat informazio eskuratu du tarten euskal informazioa. Zergatik, bueno, bazuk kasu honetan, urrian Josun Arbarterekin batera publikatu zenuen liburu hau edo aldizkari hau, ez? Eta hor bertan izokinaren monografiko bat agertzen da. Ez dakit nondik hasi galderak iten, baina, bueno, bat hola aipatzeko. Zer suposatzen du izokinak euskal herriko kulturan, ekonomian eta historia? Bueno, galdera errex bota dezu, baina idena azaltzeko. Ematen digu, saioak, ematen digu dana... Ez dakit emango digu, pixkanaka jun bazpade, ez kontua da, egia da, ez, izokia garrantzi asko izan du, eta garrantzi asko eman diogo, dokumentu zarretan begiratuta kontuatu ginean, ja, 12. mendetik esate batako Baionan arrantzatzen zala, nasaen bidez, eta bar, eta ez hori bakarrik, historia aurrean, ekaingo kobetan, badago, izokin bat marraztua ere, eta bueno, egon dia gatazkak, egon dia pleituak, aserreak, jendea hilda ere, Urumea bailaran, izokien arrantza dela eta, orduan pentsatu behin askotan izokiaren kontua landu izan dela biologia aldetik, edo landu izan dela ere, ez dakit, ikuspuntu batetik ez dana historikoa edo ondare aldetik. Eta, bueno, horretik hasi ginean hau idazteko asmoakin. Gaur egun gaina, bada ez, bastango izokina edo bastanen gora iotzen den izokina eta arrantzakin bakarrik lotzen du. Kasu hontan gaina noraino bidaiatzen du, hau da, guk ezautzen duguna gutxi da. Noraino iten du gaur egun, noraino iten garai baten, noraino suposatzen zuen guzti horrek. Bueno, herrio bakoitzean edo ibai bakoitzean igotzen da ugal eremuetaino, ez? Esan ereke izokia espezie anadromoa da, anadromoa esan nahi du itsasoa eta ibaian artean mugitzen da, eta ugaltzeko ibaian gora egin behar du. Orduan, egiten duna da ugaldu, ibaian bera jetxi, itsasora pasa, baina konturoki bordezu bai, ibaian urgeza daukala, eta itsasoan urgazia. Eta orduan, gorputzan aldaketak sortu behar ditu. Hau da, osmorregulazioa dago. Gorputzean, gazitasun hori kontrolatzeko berak ere, egin behar du aldaketa bat. Eta gero egiten duna da, Groenlanderaino joan, han pasatzen ditu... Bizian egiten du, baina Groenlandera ekartzen da, ez? Han egiten da, onditu esaten da, hoi da. Eta han pasako ditu, 3-4 urte edo, dana alakoa. Eta gero, interesantea da, interesgarria da, bueltatzen dela jaioan, ibaiera bertara. Bai. Eta hoi askotan esatut ez jendeak, nola posible, ez da, esaten da, memoria daukatela. Behaiek ibaian, jaiotzen dian ibaiaren komposizioa, ibai bakoitzak bere geologia dauka, bere landaredia dauka, eta egiten dutena da hori memorizatu, eta gero, itxasotik bueltan daudenean, padura edo, ibaian zean, itxasarrean gelditzen dira, eta nik usten dute, bueno, hau da nire ibaia, eta hortikan beti gora, korrontean kontra. Baina juten direnean, hemen txikia dira, zumek, zenbat denbora egiten dute hemen. Urte bete, 2 urte kasu batzutan ingo dute, eta udaberri aldea martxa ingo dute, eta gero, horre badago beste gauza interesgarri bat dela nola iristen dira, Groenlandera. Eta aipatze dute, eremu magnetikoa, lurraren eremu magnetikoa erabiltze dutela ara iristeko. Itxasoko usoak izango zen. Bakizu migratzaileak hegaztiak eta hor. Bai. Beitu, lotura ona. Bai. Osatxoa, Jaione, ez dut azaldu. Enion patxarri bota behar, baina ikusti gurina gehiagi hartu eta moztu inbehar zitzaidan. Orduan, truko hon bat horri izaten da, likidoa botatzea gero, ura edo denakoa. Patxarra izan dut eta
kafe patxarra, txokolatearekin nik uste dut, Earra. eharra hola, eta eskura neukanez, ja, orduan hau izan da, momentuko improvisazioa, zezukalda hitza pixka bada hori. Listo, azalduta. Bueno, hemen labetik atera berriko lako azken lanakasu hontan gure faunari eta florari begira. Eta hemen atzekalden badau, olako pasarte txiki bat irakurtza merezituna. Adi, sator gaixoak ezin fama honik eduki, hainbeste triskantza egin eta gero. Harrapatu eta zenbat zigor bete ote ditu ugaztun txiki honek handiena Nafarroko Aniz herrian baserritar batek harrapatu omen zuen. Eta zigor handi bat eman behar ziola eta bizirik lurperatu omen zuen. Ez da, eskuri, gaixua. Satorra bizirik lurperatu. Satorra eta Greenpeaceko anauntze duen. Bai. Honelako pasarteak bat baino ez, milaka, ugari, eundaka, kasuntan, ez dakigu. Hemen bildutako hauek, gaina sailkatuta ere berezik daude, hasitan arrastitatik, anfibioetatik, lehenengo, jarraian... Bai, sartu ditugu, gure faunari eta florari begira liburua da, naturari eta euskari lotutako liburu bat. Eta bertan daukaguna da, kasu honetan, ornodun talde desberdinei, hau da, arrainei, anfibioei, arrastiei, hegazti eta ugaztunei lotutako ahozko ondare guztia. Egin deguna da, badakigu gida zientifiko asko egoten dira, espeziei buruzkoak, baino irutzen zaigun bazegola utxune bat. Eta utxune hori zala, zein da, zer da, espezie hauei buruz dakiguna euskaldunok. Hau da, belaunaldi, espezie hauei buruz ze ikasi dugu, zer dakigu, ze ezagutza, ze kondaira, ze ipuin ditugu, eta orduan egin duguna da, hemen txuzue 150 espezie, suge gorria kasu, eta berei buruzko testigantzak, kondairak, ipuinak, Eta hori dena nondik eta dituzue, holan, jende helduekin izate, liburutan... Bai, denetai pixka bat, hasi proiektua, Einaut Agirre Goia eta Bilok egin dugu, Einaut Agirre filologoa da, eta ni biologoa, eta duela 10 urte hasi zan, gauza hauek hasten dian bezala, askotan ez kasualidadez. Einautek deitu nindun galdezka, orduan Hernaniko kronika, noain Urumeako kronika dana lan egiten zuen da, deitu nindun galdezka, hegazti batzuk nahi zitula jarri kronikan bertan, eta Hernaniko izenak ezagutzen ditun. Eta nik biologo bezala hegaztiak ezagutu bai, baina bertako izenak ez nitun ezagutzen. Eta esan nion, benetan bertako izenak badituzte? Eta hala beak baserritar batekin hitzein, eta botatzizkigun, baina tapa aurreneko bostak. Eta esan nion, nola posible? Eta ez bakarrik izenak, baizik eta txori honek abia, nola egiten du migrazioa, zerekin, eta orduan esan genuen, hemen aizaigu ezagutza bat alde egiten, eskapatzen, eta duela 10 urte hasi ginen, bilketa horretan, 40 bat elkarrizketa egin ditugu ordutik, eta orain dela 5 urte dokumental bat Burbunak eta Etxaiak atera genuen, eta ematen du, baina askotan, eta orain ordea, liburuaren txanda zan, eta liburua, eta berri udazkenean. Honi eskerrere, geldituko da, ez? Ohiture txar hori hartu deuna, edo daukeguna kasu hontan, zuaitzari zuaitza deitzekoa, hegazti guztiri txoria deitzekoa, zuaitzekin ere berdin, ez? Gertatzen da, ondare hori falta da. Beira, pentsa, kuriosidade moduan esategula, Hernani edo ereino zu inguruan zuaitza bakarra da. Aritzari deitzen diote. Aiba. Zutik dagon aritzari, zur aitza edo, ez? Beste guztiak arbolak dira. Alegia, arbolak dira denak, eta zuaitza da, zur aritza, zur aitza. Eta gero ez esanik ez, arbola bakoitzak bere izena daukala, ezberdintzen dituzte, egur bakoitza erabiltzen zan zerbait ezberdinako, fruituak eta barrez. Espezie bakoitzak bere izena daukata, txoriekin igual. Txoria gaur egun denontzako txoria dira. Txoria da, Txoria. Bai. Alain zeitzun, hori jurloia, eran edo zein. Bai. Eta txori bakoitzak izan dezake, Hernanin badia, edo Urumea inguruan, badia txori batek 6 izen, izan dezake, bailararen arabera. Orduan pentsa Euskal Herri mailan zenbat izen edukitzaken, ez? Taleno aipatu diezu hau nondik atera dezue, dokumentaziotik ere tira dugu. Liburua batez oinarritzen da Urumea bailaran, baino gero ibiligea de beste Euskal Herri mailako hasi Lapurditik, Zuberotik edo Bizkaitik, eta bertako izenak eta ezagutzak biltzen eta indeguna dena nahastu.
eta liburuan jarri. Eta honela 600 izenetaraino iristeko olako bilketa lan bat, ez? Bai, 600 izen Urumea bailaran da Hernan inguruan bakarrik. Bakarrik. Pentsa. Buah, zea beratxa. Pentsa, bai. Eta hori dena galtzen ari dela. Pena. Bai. Egia da, adinan gero eta zaharragoak, edo helduagoak dianak ezagutza handiagoa daukat, eta normala da, azken finean gaur egungo bizartea askoz urbanoagoa da. Garai batean lurrarekin egiten zuten lana, egunerokotasunean ere mendian edo lurrean egoten zian, da horren nahi gabe behaketa bat ekartzen du. Mendian zaudenean segitun ikusten duzu egaztia, hementxe ikusi txonta bat pasatzen, ez gure aurretik. Baina haiek ezagutzen zuten, da gero baserrian 3 belaunaldi bizizian askotan. Orduan aitonak edo amonak urrengo belaunaldiari pasatzen zion transmisioa eta erek umeei, ez? Eta orduan bi gauzak zeuden, natura gertu eta transmisioa ere. Eta gero ere izaten zen, guazen mugak nun dauden ikustea, eta muga hontan bitu horreainoko nik zuaitza esango, baina imagina. Arbola. Horko gaztaino ondo hortaraino, gurea da, gure terreno di, eta pixkate hori bazean egi esan baina, Bai, aizialdi bezala ere erabiltzen zuten, gero, pentsatu behar da, badiala, gure izan digute, igande arratsaldetan askotan, bizilagunak elkartzen ziala, baserri bereko sukaldean, txoriei buruz hitz egiteko. Estariak zian eta gustatzen zaien kontua, eta orduan arratsalde oso bat txoriei buruzko kontuak hitz egiten. Pentsa zenbateko ezagutza egin daiteken, igande arratsaldero hitz egiten badugu horri buruz. Bai, gaur egun ere sustatzei olako aplikazio batzuk, ez? Falta den ezagutza hori edo eskuratzeko, ez dakit berreskuratzeko esan, baina, falta da, ez? Azken finen hemen igual landuagoa dau, izen gehiago daude, zer, eta ez dakit euskeraz badauden. Euskeraz, zesatzu bestela aplikazioak eta... Bai, hauek, zuaitzaren osto bat, ez da... Haude aplikazioak mugikorretan txorien kantuak identifikatzeko, zuaitzak, landariak identifikatzeko, euskeraz nik akidana... Euskeraz, eta ina beratxa, gutxio. Bai, horregatik aiga materiala euskeraz sortzen. Eta hau ez da eroriko, hau ez da konexioakin eroriko. Hau emel jaukiko dugu. Hori da, eta gaina txukun zailkatuta, eta ez? Bai, saiatu geha gero argazkiek garrantzia handia daukate, eta ikusiko dugu jendeak espezie bakoitzantzako argazki badago, ikusiko dituzue. Garrantzia ematen genion, identifikatze edo ezagutze hortan ere argazkiai. Gauza bada izenak edo horri buruz hitz egiten da, baina gero esandakoaz, zeri buruz hortan irudiak nabarmena behartzun, ez? Eta hola, okila kasu honetan. Euskalki jatorren, okila, hemen ikusten dut. Hori da. Ze jarri dituzu, hemengo izenak, ez? Jarri ditugu, Urumeako izenak, baina gero euskera batukoak, eta gero gaztelaniaz eta frantsesez ere jarri ditugu. Orduan, haude, hau izanetek ere, jende asko esan zen, guain hitzaldiak ematen hasi gera, goizuetara jumar dugu, eta ondarri bira, eta bar, eta bertan, esate genien, ez? Oso ona izan daiteke hau, jendeak behaien etxeetan ere galdetzeko. Liburuakin joan eta edo aitona monei, edo abar, esateko, honi nola ditzen diozu zure herrian, ez? Eta pixkanaka Euskal Herriko leku desberdinetan biltzeko. Hortik bai, argazkien kontua. Honek izango aldu, bigarren atalik edo lako, badago. Beharko luke. Jarrai bide. Beharko luke, bai elkarrizketetan bildu ditugulako bai ornodunak, baina baita ornogabeak eta landareak ere. Leheno aipatu ditugu zuaitzak, baina landareak, urteko landareak dianak, zeuden pertsonak, esatizuen nik, botaizkigunak, pertsona bakarrak, ez zuaitzak, landareak, botaizkigunak igual 85 landare izen. Eta landare bakoitza zertarako, edo nun ikusten zuen, edo eta... Orduan, pertsona bakarrak, hainbesteko ezagutza badauka, pentsa nola aldatu da. Eta kasu hontan adibidez, zurekin harremanetan jarri nahiko balu norbaitek hitzalditaraino edo itxoin gabe, daukel nekarpena zuri iteko, harremanetan jartzeko nola? Arantza adibidez, arantzaida deitu dezatela, edo bestela Urumeako kronikan, edo Dobera Euskera Elkartean, bietan daukate aukera. Eta edo nerekin, edo Einaut Agirrerekin kontaktatuko luke. Bai. Eta bi hauek ziur, ez zaretela aspertuko, Gogortu inbarra gure txokolatea, gure croissant ogitxi horkio, torre hauek egin bar ditugu, eta hauek egin dauzkagunean, esne gaina ez da askoz gehiago errotuko, gero izango da, etortzea, eta platerean jarri txugun, eta jatia,
Arrobillo ez dugu, ez? Arrobilloa komeni ez jatia. Hor histori batzu badaude, ez? Badaude. Baina egia aldia. Zerbait badakate egitik, baina den ez da egia. Asko errepikatzen baue. Kontu. Lagunok, baixe, horko historia hartzen, hemen ibili da kontu kontaria, ia bostordu. Juntzaizkiu, zuentzako segundu gutziatzu, baina guretzako bostordu izan di hemen. Txokolatia, bueno, ja, gogorra ez dago, lan krematxu dago, gure kurrasanakin da, eta esan dagoa, gure esnea parra o esne krema. Esne krema dituko jo ez? Nola orkestuko du jaiuna, ez du pentsatu? Nolan, oinarri bat ingo diot esnia eta ero, kurrasan holan eta ero. Nahi eran, nik dauketena da galdera bat inakintzako, eta hoxe argitzen nahi nuke. Zen eta, bera, hola lehen begiradan edo, historio pile daude, pasartek ere bai, atxotitzak ere bai, baina ez dakizinekin gelituko nintzateken, gomendio bat, hemendiken nola, historio bat, zuri zirrara gehien sortu dizuna edo. Esan dezu bezala, saiatu geha biltzen aldeun guztia eta ikaragarria zenbat sortu dan, ez? Euskal Herrin ipuinen da kontakizunen bidez gauza asko transmititu dira, eta batez animaliei buruz. Transmisio horren barrun badago bat, berezia dana guretzako arrobilua edo arrabioaren kasua da, hementxe aurrean daukagu, argazkia aurkitzen dugun, eta, kasu hori berezia da, badagolako ipuin bat, ez? Ez dakit ikusiko duten, edo jarriko dugu. Kontua da, badagola ipuin bat, nahiko berezia, arrabioak badauka, likido bat, nahiko lirdingatxua edo dana, eta, ikutu ezkeo, eta eskuan erabili ezkeo, begitara emango bagenitu eskuak, ingo liguke zerbait, eta kontua da, beti pentsatu izan dela, pozoi asko daukala, arrabioa, kolorean gatik, ez, hori eta beltzen gatik. Orduan, baserri batean, junginean, elkarrizketa bat egitea, baserrian esan ziguten. Guk badaukagu etxe honetan ipuin bat, edo kontakizun bat, honi lotuta, baina benetan hemen etxe honetakoa da, eta hemen kontatua, gure aitonek eta amonek. Eta esaten zuten, Hernan inguruan baziala baso mutilak zean, basoa lanea joaten zeanak, eta baso mutil horiekin ematen zutela mutil gazte bat, sukaldari moduan, garai hartan babak egiten zituzten. Hoi da. Eta, eltzea eman, eta ura errekatik hartu, eta babak egoste omen zituen, eta kontua da, mutil gaztearek errekatik ura hartzean kontuatu gabe, arrabioa hartu zula. Eta babekin jarri egosten, konturatu gabe, eta lako batean ikusizun, babak egosten zegoela, arrabioa barrun zegoela. Eta arek bai jakin, arrabioak zerbait zaukala, eta ordu nahintzun hartu eta bota. Ze pasazan, baso mutilak etorri zeanean, gozez noski, esaten dute, arek etzula ezer kontatu, babajan zituztela eta baso mutil guztik hilein ziala eta ordia janaria prestatu zuna, etzala hil. Horregatik beti esaten da, arrobilloak benenua dola. Baina kontakizun horren bigarrengo buelta da, baserri horretan esan zigutela. Baina, hau, gure etxian bakarrik atxuko, Hau beste inun atxuko, Eta urrengo egunean beste baserri batea jun, eta historio bera kontatu zigute. Orduan, horrek demostratzen du, transmisio bat egon dala, ipuina hauek ere badakigu Europan eta beste leku askotan daudela, baina Euskal Herrin baditugu propio inguruai egindakoak, eta, mila kontakizun erabiltzen zianak transmititzeko ezaugarriak edo espeziei buruzko datuak. Eta hola ere bai azken finen ezaugarri batzuk agian ez dienak demostratuta zientifikoki edo adibidez zirauna itxua dela, hori pasadena belaunaldi, baina zirauna ez omen da itxua. Ez da itxua, naizta batzutan suge itxue edo deitzen dioten, eta holako kontua... Sekula enoen entzun, itxuana. Beti zirauna itxue da, eta pixkate lasai ego edo ez, bere ondoan edo zea, eta... Galdetu genion, Hernanin bati galdetu genion, hango basertar bat, eta itxua aldat, esan zigun. Ez dakit, begik baditu, esan zigun. Esaten bezala, nik ez dizut esango itxua danik, baina begiak baditu. Mila histori daude olakoak, hor beti kontatzen dugu txepetxarena, esate dute iztariek, eizean dagoen, txakurra, galaperretan da biltzenean, seitun txepetxan atzetik juten dela. Eta zergaitik, usai bera daukalako. Galaperran usai bera daukalako. Eta orduan hori esate du, zientifikoki ez dakigu, ez dago erantzunik. Hori beti horrela esan da,
eta ez dago erantzunik, baina, bueno, hor, Norbaitek kontatuko zuen, da, bueno, ez gatu da, eta... Bai, baina kurioso da, ze Bai. Hernanin esaten da, baina Leioan esaten da ere, eta Lapurdin eta Zuberoan ere esaten da. Orduan, ba, bueno, Txakur batik aldetu berko zai. txakurra. Ai, ama. O txepetxari. Kolonia berdin ibiltzen. Hori da. Bueno, kontu politen artean, gure gaurko kruasana, kafesnea eta lain jasukua listo daude, eta dastatzi besteik ez egu falta. Dastatzen bai hasi baino leheno, Iñaki, zuzenketa txiki bat, ez? Eske, itxutu naiz, hainbesteko... Bai, eta hasi naiz beida kurasana, eta bestea dela, txokolatea eta galeperra esan dut, oliagorra beharrian. Eta batek etxean egongo da ikusten da, esango, mutila hau nundik ez aldua. Galeperra, ez da. Ba, hoxe, txepetxak oliagorran usaia izango dula, eta horregatik zakurra joten dela, eta liburuan aipatzen da, Zuberoan eta Leioan, da Euskal Herri guztien dago zabalduta. Txepetxak altzatzen ni naiz artista. Bai, Susto bakoitzik ematen diote. Oiagorra ateatzen da, atatzen zeizu bat, korreka pendin jute zainen, susto derrak hartzik jonik ba. Itxura oso ona ez dauke holan, beltza holan. Nik esan, bai, palmondo baten itxura. Palmondoa, gaur egun dena ondoa. Ezkur ondoa de esan izan digute. Bai. Bueno, letxu ondoa edo, eskarola ondoa edo. Mandarin ondoa, eta... Oso ondoa. Eta, zagarro ondoa, inok igual esango dizu, eta edo zer. Gaztan ondoa. Edo zer. Hau zeiten da, zeinek ematen du pausua, aurrenekoa. Gonbidatu, beti, noski. Gonbidatuak. Beti. Pixat, aparra behartu, kafesnian, korasana guzti, aparra ho. Haze itxura daukanek. Itxura ondoa. Erro. Oso nago. Oso nahi zigor. Txakurrak honen atzetik jungo zin, nik uste txepetzen atzetik. Baita nire. Honen atzetik jungo zira. Oso nahi. Iñaki benetan placer bat izan da, gurean izatea. Baita nire. Urrengoan inauketekin etorriko za? Einautek esatun bau baieztu da, ni bai bentzateak. Ekarrekin. Einautek bertsoa botatzen badu. Hori etxo. Nik ez te botako. Bueno, nik programa amaitu aurretik bintzat zorionak eman nahi nizkizuke lanpare gabe honengatik, jarraiekoangatik eta ez da giro. Ez da giro indako guztikin. Eskerrik asko biai. Eta zuek eskerrik asko, bihar ostira da, asteko azken txosienea, eta jaienerekin oso. Ze prestatu behar zuen. Besarka. Bale. Besarka, ikez jaione, errezeta. Besarka,